Etxeak. 2 urtez bertan bera gelditu ondoren ustelaren 27tik 31 ospatuko dira Lapurdiko hiriburuko bestak. Jangene Etxegarai Baionako alkateak, Ips Ugalde kultura zinegotziak eta jai batzordeko lehendakariak San Ferminen eguneko prozesioan izan ziren istiluak ondorioak izaten ari dira. Azken egunetan zerezana eman du Kuria kalean bizi izandakoak eta Iruñeko udalak zein udaltzaingoak neurriak hartu dituzte. Gutxienez 5 lagun atxilotu dituzte eta gehiago izan daitezkela esan dute gainera. Aitako bati polizia bati sugudurra apurtzea egotzi diote. Arratsaldeon guztioi, larunbatetik iganderako gauean zistadak sentitu zituztela salatu dute 4 emakumeek Iruñan San Ferminetan. Zistada horiek besteak beste zorabioak eragin dizkiete biktimei eta jarritako salaketen harira sumisio kimikoaren protokoloa aktibatu dute. Nafarroako Foruzaingoa gertakariak ikertzen ari da eta salatzailei hartutako laginak aztertu ondoren sumisio kimikoan erabiltzen dituzten sustantzietan negatibo eman dutela ondorioztatu dute. Erasotzaileek lapurtzeko edo sexu delituak egiteko helburuarekin erabili ohi dute sumisio kimikoa. Negatibo eman dute, baina hori bai Enrique Maia Iruñeko alkateak ezagutzera eman duenez, emakume batek San Ferminen jaietan bortzatu dutela salatu du. Sí, ahora nos vamos a juntar la Junta de Portavoces ahora mismo. Les he convocado de urgencia para hacer un comunicado conjunto, que espero que no haya ningún problema en el texto. Estará también la concejala responsable de Igualdad, María García Alberena, en esa Junta de Portavoces. Y efectivamente, pues parece que sí, que ha habido un caso de agresión sexual, sí. Bueno, es una chica, ha sido en un barrio de Pamplona y bueno, vamos a valorar exactamente toda la información, pero sí que me han asegurado que sí, que ha sido una agresión sexual con penetración, sí. También han convocado el colectivo feminista para mañana a las 5:30 en la Plaza del Castillo una concentración. Parece que fue el sábado, el hecho, pero para cuando llegó esta información a nosotros se hizo la correspondiente denuncia, se hizo ante Policía Foral y Policía Foral, una vez que ha analizado el asunto, nos lo ha trasladado y nosotros actuaremos como ayuntamiento de acuerdo con el protocolo establecido. Bestelakoan, Bruno Lemari Frantzeko ekonomia ministroren 2. etxebizitza okupatu du EH Baik Zenperen. Frantzeko gobernua lantzen ari den 2023ko finantzea legean 2. etxebizitzei aplikatzen zaien zergaren mugatzea kentzeko eskatu dute. Egun 51.000 inguru liateke 2. etxebizitzak eta Ipar Euskal Herriko etxebizitzin 121. Egoera horrela protesta egin dute eta bertan izan da Ekierremondegi Berriako kastaria eta PIUDFAU EH Baiko ordezkariekin izan da gainera. Gaur egun antolatu dugun ekintza da galdeiteko Bruno Lemari, bere 2. etxebizitza denez hemen Senperen. Bere lege berrian, 2023ko finantzamendu lege hortan, sartzea gaur egun bada gain zerga bat 2. etxebizitzentzat, eta gure eskaera da gain zerga hori altxatzea. Mugatua da, eta hortarako teilak kendu ditugu, zenta muga hori hautsi behar da, eta altxatu behar da gain zerga hori, justuki erakusteko eta lortzeko algeiago erriko etxeentzat, PFL-entzat, gain zerga hori erabiliz tokiko etxe bizitzentzat. EAJak, PSek, EH Bilduk eta Elkarrekin Podemos IUK itzartutako hezkuntza ituna oinarri horretan aurrera egiteko urratsak egiten dabil Jaurlaritza. Esteilaz eta ELA sindikatuek Jaurlaritzaren jakinarazpenak kritikatu dituzte bakoitzak biraldetik eta bere ñabardurekin. Gurean Nagore Iturrioz Esteilazeko bozeramailea izan da gaur eta halaxe egin du itunaren sindikatutik gaurdainoko balorazioa. Alde batetik, eskenifikazio potolo bat eman da, argi dago, irudikatu nahi izan dela, prozesu parte hartzaile bat izan denaren irudi hori eman nahi izan da, baina guk egia esan, argi dugu parte hartu badegu ere eman zizkigun eremu guzti horietan, gure ekarpenak nolabait esateko ez diala aintzat hartu horietan, ez? Hori batetik eta bestetik, balorazioa bestea bada,
bere garaien egin gendun kritikaren ondorio, aurreikusi algenukena gertatzen ari dela. Hau da, goiburuetatik letra txikietara jaitsi gara, eta orain ikusten ari gara, bere momentuan guk salatu gendun hori betetzen ari dela. Ekonomiako gai helduta aldiz, keinu eske ziren sindikatuak Gasteizko Mercedesen zuzendaritzak lan hitzarmenen negoziazioak eten eta biharamunean. Eta zigarrenez grebak ekoizpena geratu zuen egunean iritsi zen keinu hori. UGT, Komisiones Obreras, Ekintza eta PIM sindikatuek adierazi dutenez, zuzendaritza prest dago gaueko zigarren txandari uko egiteko. Ordea langile batzordeko presidenteak Ela sindikatuko Igor Geberak berriari adierazi dio ez dutela proposamen horren ingurukorik jaso. Mikel Díaz de Alda Lab sindikatuko ordezkariak ere sindikatuko abertzaleek hitz egiteko konpromisoa dutela berretsi du, baina zuzendaritzaren jarrera ere salatu du. Baina ez dakigu zeigarren gau hori baldintzatuta kenduko dute, edo ze baldintzei lotuta ez, orduan bian bildu arte, gu ez gara oso baikorrak, batez ere atera zuen komunikatu horretan, zeigarren gauak entzen zuela, UGT Komisiones Ekintzen PIN eskatutako paperagatik, eta ez jendeak kalea dagoelako, ez? Orduan, guk argi daukagu, zeigarren gau hori lortzen den zera guztia, izango dela jendeak kalean dagoelako eta jendeak burutan dagoelako. Garai kritiko batean sartu dira Arabako metaleko hitzarmenaren negoziazioak sindikatuen arabera. Ostialerako bileran SEA patronalari adierazi zioten eskaera guztiei eusten dietela, baina gaur egun bi gaiek dutela lehentasuna. Urteko lanaldia murriztea eta soldatak igotzea. Lehenengoari dagokienez patronalak onartu du hurrengo hitzarmenean lanaldia zertxobait murriztu behar dela. Nahiz eta oraindik ez duen ezer jarri mahai gainean. Aldiz soldata igoaren kasuan sindikatuek salatu dute SEAk marra gorria jarri duela. Egoera horrela irailaren 21, 22 eta 23 lanuzteak iragarri dituzte. Kultura arloan bihar hastekoa da jazaldia hilaren 17 bitarte. Aurtengo kartela nazioarteko askotariko artistek osatzen dute eta kultura eta jazza sustatzeaz ez ezik, egun horietan turismo ere erakartzeko asmoa dutela adierazi du Alberto Ibarrondo jazaldiaren zuzendariak. Kultura ekartzea, musika ekartzea, artea ekartzea eta hori izan da gure helburua azken 45 urtetik. Ere beste gauza batzuk etorri dira horren esker, hau da, turismo erakartzen dugu, eta ere Vitoria-Gasteizko irudia, kanpoan, ere oso garrantzitsua da. Ematen du nazioarteko hiria dela, kosmopolita, irekia beste genero batzuetara, jaz adibidez estatu baturra da, baina nolabait guk onartu dugu gure barruan eta gure egin dugu. Bada eguneko lerroburuak erreparatuta Sanfermietara joko dugu berriz orain. Pilaketak, adarkadak, erorketak denetarik izan du 2022ko Sanfermietako 5. entzierroak zalantzarik gabe aurten izan den arriskutsuenak. Protagonistak Kadizko Cebada Gago ganatu egiko zezenak izan dira eta 3 minutu eta 12 segundu behar izan dituzte zezen plazako ukelutara iristeko. Hori horrela, asteburuan jaso direnei erreparatuko diegu jarraian. Izan ere, 100 pertsona bildu ziren atzo arratzaldean, Iruñeko udalaren bazterkeria salatu eta Sanferminen herrikoiak aldarrikatzeko. Ekina Izkorbe. Usteak 11 ditu gaur, eta atzo 11 telebista Iruñako kaletan barna ibili zen. Izan ere, herri Sanferminen eguna handia ospatu zen. Iruñako udaletxearen oztopoaren aurretik, herri Sanfermiak alde zaharrean loratu baitziren. Goazen ikustera! Uztaren ia eretxeta, hasia gara biltzen, harri guztien artetik, ari gara loratzen. Oso gustora, oso giro polita izan dugu egun osoan zehar, 250 pertsona elkartu gara bazkaltzeko, guretzako kriston erronka izan dela, eta hemendik ordu berdira edo hasiera emango diogu ja kale jirari. Bai, egia da hasieratik oso harrera ona izan dugula,
animo hitzak leku pila batetik iritsi zaizkigula, eta egia da horrek ere erantzun bat izan duela jendeak guk antolatutako gauzetan izan duen harrerarekin, ez? Zazpian Zabaldin Maruxak izan genuen, eta kristona montatu zuten, atzo ere Jofe eta Lapetixen irekin matala zen, etzen inor sartzen, eta gaur 250 pertsona elkartu gara bazkaltzeko, eta berzer moduz mania, baina nik uste dut giro polita sortuko dugula eta jende desente elkartuko garela. Bai, nik uste dut ongi dagoela nabaritzen delako asko plaza honen utxunea. Gauza pila bat egiteko, ez? Gero batukada, bai, elektrotxaranga, bai, aurten nabaritu da pilo bat. San Ferminak behar direla. Bai, faltan botatzen ditugula, ez? Etorri gara. Kaso ongi dagoen beste jende batu izan horrexegatik. Kalean jarraitzen dugula, kaleak hartzen jarrituko dugula, eta herri mugimendua, nahiz eta erdigunetik desagerrazi nahi izan, gu erdigunea hartzen jarrituko dugula baina eta berri. Iruñerriko kaleak norenak diren, lehen kimuak irten da, da zinetzen den arte, lorea ez da bere tokitik mugitzen. Zaren ia iritsita, hasiak gara biltzen, harri guztien artetik, arrakalak bilatzen. Zaren ia iritsita, hasiak gara biltzen, harri guztien artetik, ari gara loratzen. Harri guztien artetik, ari gara loratzen. Eta mobilizazioez larunbatean Euskal Herri independentea, sozialista eta feminista bat aldarrikatu zuen Ernaik San Ferminetan. San Fermina gure ikurrak eta gure aldarriak kalera ateratzeko aukera ezin hobea izango dira. Hori dagokiolako Euskal Gazteriari, independentziaren alde borrokatu eta Euskal Herri sozialista, feminista, ekologista eta euskalduna ekarriko duen prozesuaren parte eta motor izatea. Gora Euskal Gazteria! Gora Euskal Herri askatuta! Hogeita 5 urte bete dira eta Miguel Ángel Blanco Ermuko Alderdi Popularreko zinegotzia baitu zutenetik. Hori dela eta Ermuko udalak omenaldia antolatu du eta zerezana eman du ekitaldiak. Besteak beste hain izan direlako Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidentea, Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakaria eta Felipe Seigarrena Espainiako erregea. Hala Blanco hil zuten garaia gogoratu dute Ermuan eta oroimenaren legea kritikatu dute. Izan ere, memoria demokratikoaren legea onartzekoa da aste honetan eta zerezana ematen jarraitzen du. Felipe Gonzálezek ezbaian jarri du lege berria eta atzo bertan Blancoren oroimen ekitaldia baliatu zuen Feijóok legea indargabetuko duela hitz emateko. Ez hainbeste testuagatik, baizik eta EH Bilduren babesagatik. Iñigo Aduriz kazetariak heldu dio gaiari gurean. EH Bilduk PSOE eta Unidas Podemosekin lortu zuen akordio horrek legearen irismena 1983 urtera arte egin duelako, ez? Eta, gogoratu beharra dago 1983 urtean dagoeneko Alderdi Sozialista gobernuan zegoela, ez? Hain zuzen ere Felipe González, ez? Eta badirudi horrek eragin duela hori desegonkortasuna batez ere PSOEko alde batean, ez? Eta hain zuzen ere Felipe Gonzálezen gobernuarekin harremana izan zuten buruzagien artean, ez? Eta memoriaren bilguneak salatu du Espainiako lege berriak ez duela bermatzen justizierako eskubidea. Frankismoaren impunitatea amaituko duen legea eskatu du memoria historikoaren eta frankismoaren biktimen elkarteen bilguneak. Naiz eta onartu duen lege proiektu berriak 2007ko araua hobetzen duen.
Alderdiekin negoziazioak amaituta ostegun honetan Memoria Demokratikoaren legea onartuko du Espainiako diputatuen kongresuak azken orduko desadostasunik ez badago. EAJak, EH Bilduk, Más Paisek eta PDKtek hainbat zuzenketa negoziatu dituzte PSOE eta Unidas Podemos koalizio gobernuko alderdiekin eta akordio batera iristea lortu dute legea onartzeko. Ez dira gutxi baina lege berria kritikatu dutenak. Miren Larrion, Gasteizko EH Bilduko zinegotzioiak aurrekari penalik ez duenez, ez duela kartzela zigorra bete beharko ebatzi du epaiak. Espetxe zigorraren ordez, lan komunitarioak egin beharko ditu eta 2.800 euroko izuna ordaindu. Joan den maiatzean Gasteizko epaitegiak 3 urteko espetxe zigorra eta 2.800 euroko izuna ezarri zizkion estatu zibilaren usurpatze, ebazketa arin eta dokumentu faltsu delituak egotzita. Eta garraio publikoan albiste berria dugu. Eusko Jaurlaritzak Eusko Treneko bonuak 150%eraino merkatuko ditu. Datorren irailaren 1 abenduaren 31 arte izango da deskontua eta garraio publiko osora hedatu nahi dute. Udane Arbeo. Energia krisiaren erdian erregaiek goruntz egiten jarraitzen duten unean iritsi da zenbaiten aurpegiak poztu dituen albiste berria. Eusko Jaurlaritzak Eusko Treneko bonuak 150%eraino merkatuko ditu datorren irailaren 1 abenduaren 31-ara. Herritar guztiei mesede egingo dien neurri sozial eta ekologikoa da, batez ere klase ertainei eta langelei lagunduko diena. Neurri honek bestada zein onura ekarriko ditu. Garraio publikoa sustatzera, garraio pribatua, galaraztea eta ondorioz CO2 isurketak murriztea bideratuta dago. Espainiako gobernuak ezarritako garraio publikoaren 130%ko deskontuari beste 120%koa gehituko dio Jaurlaritzak, 2 milioi euro ezarrita horretarako. Erabaki honek 2 milioi euroko inbertsio gehigarria suposatuko du. Estatuarenak diren garraio publikoko enpresetan Renfen esaterako 150%koa izango da deskontua. Eta autonomia erkidego diputazio eta udalen esku dauden enprese zerbitzuari 130%ko deskontua aplikatuko dio Madrilek. Eta 150%eraino iristeko aukera gainontzeko administrazioei utzi die. Neurri honek baina zein eragin izango du Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Bada mugi, barik eta baten moduko txartelak dituzten erabiltzaileei aplikatuko zaie hobaria, baita abonu bidezko txartelei ere. Baina aintzat hartu joan edo etorriko txartel arruntei ez zaiela aplikatuko. Bestalde enpresa publikoek kudeatutako zerbitzuek bakarrik izango dute deskontua. Eta txikienentzat garraio publikoa doan izateko neurria oraindik ez da heldu gurera. Gorka Hurtaran Gasteizko alkate eta eudeleko lehendakariak proposatu zuen 12 urtetik berakoek garraio publikoa doan izatea, baina Arriolak adierazi du beste gai batzuk izan dituztela eskuartean, eta ez diotela horri oraindik heldu. Baina gehitu zuen etorkizunean Hurtaranen proposamena eztabaidatzeko aukera egongo dela. Nazioartean berriz Kirgizistanen ezbeharra gertatu da Tianzan mendikatean Txinako mugatik gertu. 10 mendizale talde bat glaziar azpian harrapatu geratu arren ez da hildakorik izan. 2 lagunik zauri leunak izan dituzte. Dear God.
Atzerako kontu batean sartu dira gaur Alemania eta Europako Batasuneko beste herrialdeak. 10 eguneko atzerako kontu bat izango da jakiteko Errusiak Europar Batasuneko herrialdei gaza hornitzen jarraituko ote duen ala erabat eteten duen. Izan ere, Errusiako gaz esportatzaileak, Gazpromek, gaur eguerdian itzi du Alemaniara doan Nord Stream bat gazbideko giltza. Aurreikusitako geldialdi tekniko bat da, gazbidean ohikoak diren mantentze lanak egiteko. Teorian, ostiraren 21 dira lan horiek amaitzekoak, eta orduan hasi beharko lukete gazak berriro Baltikoa Nord Stream batean bidez zeharkatzen. Berlingo gobernua ordea beldur da denbora hori pasatzen denean, Errusiak ez duela giltza irekiko. Eta kulturan, Bilbon, marka guztiak gaindituta amaitu da BBK Live jaialdia. Pandemia osteko lehendabizikoa eta 15. edizioa arrakastatutzat jo dute antolatzaileek. Asteburuan musika estilo ezberdinez gozatzeko aukera eman du BBK Live jaialdiak. Kobetamendiko zelaiak jendez gainezka egon dira ostegunetik larun batera orotara 115.000 lagun batuz. 2 urteko etenaren ostean jendeak irrika zartu du jaialdia eta honek ez die hutsik egin. 3 days, we're gonna have some fun, meet some nice people and enjoy the music. Es de mis festis favoritos porque junta naturaleza, música y amigos, porque hemos conocido a mucha gente aquí. Primer BBK, así es. Sí, de hecho es mi primer festival, nunca he estado en una así de camping ni nada. Vam aquí a passar aquests 4 dies, 3 dies, 3 nits, bàsicament a veure tots els concerts, tenim moltes ganes de veure bastants artistes. Egitarau zabala izan du 15. edizionek, 12 agertokirekin eta 100 artista baino gehiagoko egitarauarekin hautsi ditu markak aurten jaialdiak. Pop rocketik harago egin eta trapa, flamenkoa, musika urbanoa, musika elektronikoa eta indarbetan dauden beste eremu batzuk ere lehen lerrora ekarri ditu aurtengo edizioak. Horien artean nazioartetik iritsitako musikariek izan dute protagonismoa gehien bat. Zahara, Bomba Estereo eta Pet Shop Boys esate baterako. Baina Euskal Herriko taldeak ere aritu dira. Tartean daude Chill Mafia, Nogen eta Bulego. Eta artista gehienak kanpotarrak diren bezala BBK Live jaialdira ere mundu osotik gerturatu dira ikusleak. Hain justu 75 herrialdetan saldu dituzte sarrerak. We're from Norway. Pues yo de Zamora. Yo soy de Málaga. Ni Zumaiarra naiz, eta lehenengo aldiz hemen. I'm from Hamburg, Germany. I'm from Canada. I'm from Phoenix, Arizona, in the States. De Catalunya, som de Barcelona, Igualada sobretot. Venim uns quants de diferents zones de Catalunya. Bilbao BBK Live nazioarte mailako jaialdia ez ezik belaunaldien arteko jaialdiare badela nabarmendu dute. Aurten jaialdira bertaratu direnen adintartea handitu egin dela adierazi dute eta gero eta familia gehiago hurbiltzen direla seme-alabekin. Datorren urteko data ere jarri dute jada. 2023ko uztailaren 6an, 7an eta 8an hartuko du Kobetamendik Bilbao BBK Liveen 16. edizioa.
Udazkenean egingo dute Euskaraldia eta dagoeneko badu doinoa egitasmoak. Ezazu hitz bat izeneko kanta, bada gurean izan da Goiatz Urkijo Euskaraldiko egitasmoaren kidea eta aurtengo edizioa izan du hizpide. Urteen 3. egingo dugu hizkuntza ohiturak astindu eta euskararen erabilera handitzea xede duen ariketa sozial erraldoia azaroaren 18an hasita eta abenduaren 2 arte luzatuko da hitzez ekiteko garaia lelopean. Eta zer espero dugun aurtengoan, berriro ere Euskal Herri osoa, hau bizi eta belarri prestez betetzea eta aldala aurrekoan 2. edizioan baino baldintza hobeagotan egin ahal izatea ariketa soziala kalean, elkarrekin, ilusioz eta konplizidade hori berriro ere kalera ekarri nahikoen. Kiroletan berriz, 100.000 kriologiako lasterketarik motzeneko lehen korrikalariak iritsi dira asteburuan Beasaingo helmugara. Iristen lehena Álvaro Ramos Nafarra izan da. Atzokoan berriz, Ironman lasterketa izan zen Gasteizen munduko puntu askotariko puntutatik etorritako 2500 triatleta inguru elkartu ditu txapelketak. Gasteizko Ironmana 2022ko uztailaren 10ean itzuli da hirira. Proba berezi honek 75 herrialdeetako 2500 triatleta erakarri ditu eta horiek guztiak landako hondartzatik atera dira uretara bero itogarriak markatutako egun batean. Proba nagusia oinezko lasterketa izan da urten ere, milaka pertsona joan dira hiriguneko kaleetara triatletak animatzera. Nicolas Castelein australiarra eta Hanna de Sousa portugaldarra igo dira podiumera. Casteleinek 3 minutuan hobetu zuen Eneko Llanos 2019an probaren azken irabazleak 3,8 kilometroko igeriketa, 180 kilometroko txirrindularitza eta 42,2 kilometroko lasterketa oinez egin ondoren. Guztira irabazleak 7 ordu 42 minutu eta 50 segunduko lasterketa egin du. Gizonezkoen podiuma Cameron Gurfek eta Dominic Soubiejak osatu dute. Emakumezkoenean aldiz Hanna de Sousa portugaldarra izan zen emakumerik azkarrena 9 ordu 43 minutuko eta 51 segunduko markarekin. Beatrix Ser eta Eva Marie Gerin jarraitu ziotelarik. Eguzkia eta beroa nagusi izan diren egunean, azkenengo triatletak gaueko 12ak baino lehenago heldu dira helmugara. Lehen aipatu dugu Euskaraldiak badu doinua, ezazu hitz bat izenarekin. Bada horrekin utziko zaituztegu besterik ez guraletik gogoratu neoro aurkituko gaituzuela zuzenean, ala nahieran hamaika.eus atarian. Ondo izan. Euskaldunaren kupo hori dut betea, esanekoa izan eta bakea, aski alda maite dut ozen esatea. Euskaraz bada zerbait, hitzeko izatea. Esazu hitz bat asendotuko naiz, hitz bakar batek suak pizten du maiz, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Zu etxerako eta zu kalerako
krema bat ingo dugu. Ingo dugu apio eta sagar krema. Hasiko gea barazkiak erregosten. Olio bergen extra olioa. Apioa botako dugu. Baita tipula ere. Sortiko dugu. Erregosten, baina ez dugu koloreik hartzea nahi, Krema izan behar da txuriska. Hemen pare bat minutu utziko dugu erregosten. Eta ingo duguna orain izangoa sagarra gehitu. Sagarra gabila daude. Orduan,